atzo amaitu ziren Lateorroko jaiak, antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Balorazioa oso positiboa izan da, azkenean auzo egonda jendez beteta, bai ostiralean eta sobretodo larun batean egonda jende piloa, zesatek kontzertuan, disko dantzan ere bai, ekitali guztietan egonda jende piloa, hausen behar genuen jai parte hartzaile batzuk eta auzoa kolorestatzea oso pozik gaude. Jaiak egon dira kolokan, jende gutxi egon da auzoan antolatzeko augustia eta orduan azkenengo momentu arte egon gara zalantza, baina bueno, azkenean hiru partaide berri sartu dira jai batzordean eta bitu, ba, jaiak berriro hemen daude potente, hori da behar duguna, belaunaldi berri bat, eta hori ba, jarraituko dugu hori bilatzen, jende berria behar da, eta hori da azkenean helburua jaiak mantentzeko. Urrengo urtera begira, gure esfortzua saiatu behar dugu horretan, jende berria, eta azkenean bestela gu ere nekatuko gara urtekin, eta nekatuko gara, eta azkenean jaiak, herriko jaiak, auzoko jaiak, sobretodo, izan behar dira laudio, lauri kolorestatzeko bide bat ere bai.